Beno, ia klasean ikusi behar ditugun gauzatxoak, LTSPIC buruz hemen jarraia egin ditzakedan eta zuek erabiltzeko hau konsultatzeko. LTSPIC daukagu, programatxo nahiko txukuna, polita, erraxa ikasteko eta ikusiko duzu ze praktikoa den eta ze azkar ikasten den. Hasi gaitezen, oinarriekin. Simulatu behar ditut birresistentzia serien, tensio zetitzaile bezala. Ikustazue. Egin behar duen lehenbiziko gauza, fitxategi berria, eta zirkuitua marraztu beharko dugu. Birresistentzia eta tensio iturri bat. Osagaiak hemen, ere sartu ditzakegu R sakatuz, edo eta hemen hartuz resistentzia, buelta behar diot, kontrol R, hemen gainean, kontrolarekin urrundu behar du pixkatxo bat, eta bestea horrelaxe jarri behar dut. Birresistentzia. Behar dut ere bai tensio iturri bat. Hori hartu dezaket osagaietik, hemen daudela, voltage bezala, voltage, hau horrelaxe, edo ere bai V sakatuta sortzen zait. Listo, baditut hiru osagaiak, orain kabletxoak behar ditugu elkartzeko nodoak, V bikoitza sakatuz, elkartu ditzaket, eta badaukat nire zirkuitu eginda segundotan. Beti behar izan behar dugu erreferentzia bat, lurra, G sakatuz edo hemendik hartuta ere, jarri dezakegu, V bikoitza kabletxoa jartzeko, eta badaukagu zirkuitua marraztuta segundo batzutan. Orain balia jarri behar dizkiogu, honi eskuinarekin sakatuta, 2 kilomio, goikoari bat K idazten da, eta tensio iturria demagun 6 voltio nahi ditugula, ipinila eskuinarekin, da hemen 6 voltio. Horrela hemen 4 voltio izan behar dituguta. Badaukagu gure zirkuitua eginda eta balio guztiekin jarrita. Orain simulatzeko, esan beharko digu, informazio garrantzitsuna zenbat denboran nahi digu simulatu. Kasu honetan, iturria jarraia denez, segundo bat esan behar diot. Orduan, simulatzerakoan 2 urrats, lehendabizikoa. Konfigure analisis hemen, lehio hau sortzen zaigu, aukera pila batekin, baina guretzat bakarrik segundo bat esan behar diot simulatzeko. Listo, prest nago, eta sortzen den mezu hori tak hemen jarri beharko dut, Esan ez, segundo bat simulatu behar dudala. Prest nago simulatzeko, hemen sakatu edo simulate run. Listo, grafika hau sortzen zait, segundo bateko ardatz honetan, eta irudikatu dezaket tensioak horrelaxe hemen klik sakatuz, ikustazue 6, eta hemen 4 voltio izan behar ditugu, horrelaxe, voltio eta 6 voltio. Ez da oso ondo ikusten, beraz eskuinarekin hemen sakatuz, esan dezaket goiko puntua 0 izatea, jarri voltio bakoitzeko, eta hemen igual txukunako daukago grafika. Vale? Beste gauzatxo interesgarri bat izan daiteke nodoei izenak jarri, hemen luzatzen badut nodo hau, eta eskuinarekin esaten badiot label VO bezala, behar bada praktikoagoa izan berda, hemen ipinita, klak. Eta beste honi eskuinarekin label VI bezala ipinita, bere, txukunago sortu daitezke, simulazioak, berriz simulatzen badut, orain sortu behar zaizkigu, berriz sakatuko dut, bai hemen, klik, eta biak sortuko zaizkigu, 6 voltio eta 4, eta orain VI eta VO ditugu. Vale? Zein azkar egin dugun zirkuitotxo bat. Simulatu dezagun orain tensio alterno bat. Diodoarekin hasi horretik jarri dezagun hemen tensio alterno bat. Eskuinarekin hemen sakatuz, DC voltage ez dugu nahi jartzea, bizik eta advanced lehioan sartu behar dugu seno bat, aukera 6 voltioko amplitudea eta frekuentzia 100 Hz adibidez. Ok, orain zer gertatu behar zaigu, bagabiltza segundo bat simulatzen, eta 100 Hz dira 10 milisegundoko periodoa, eta nik 4 periodo ikusteko aldatu behar dut hau berriz, beraz, simulate, configure, analysis, segundo bat beharrean ez, 4 periodo ikusteko 40 mili, periodo bakoitza 10 mili direlako, eta orain, simulatu behar dut berriz, listo, simulatuta, sakatutan genituen hemen klik bikoitza egiten modu, bakarrik hori irudikatzen du, eta hemen klik eginda, biak hemen ditugu. Beste gauza interesgarri bat, intensitatea irudikatu dezagun. Egin dezagun hemen beste grafika bat, eskuinarekin hemen sakatuz, add plot pane below, adibidez, hemen sakatuz, orain aukeratu dezaket, zirkuituko intensitatea. Edo zein osagaiaren gainean jarrita, zen norabidearekin, ez da xola. Hemen klik eginda, eta hemen daukagu intensitatea. Norabidearen arabera, zidizpidearen arabera, horrelaxe daukagu, 2 mA maksimoa, 0 hemen, eta hemen ditugu bi grafikak, kentzea nahi badugu, delete this pane, eta tensioak ditugu. Venga, hasi gaitezen orain, diodoarekin ez, jarri dezagun hemen diodo bat. Hau ezabatzeko, suprimir, klik, listo. Escape. Diodoa sartzeko hemendik hartu dezaket, eta hau nola sartu behar dugu, horrelaxe, norabide honetan adibidez. Klik, V bikoitza, kablea hemen jartzeko, eta hau simulatzen badugu, hauek aukeratuta ditugunez, zer erakutsen behar digun, VI eta VO, hemen txaukagun, begiratzazue, tensioa positiboa denean, hau on dago, sartu dugun diodoa, ez dakiz eredu erabiltzen duen.
Beste gauza interesgarri bat, aukeratzen badegu hemen, daukagu kurtsoreak, begira, kurtsoreak jarritzakegu hemen, eta irakurri balioa, 0,7 ikusten duzu, 0,7. Ereduak ez dira perfektuak, guk hemen zuzenak erabiltzen ditugu, eta moztuta dagoenean UBO berdin UBI, horixe bai, oso ondo jarraitzen dio. Intensitatea irudikatuko dugu, ia zer esaten digun, kuriositatez, venga. Add plot pane below, klik hemen, eta diodoaren intensitatea irudikatu behar dut. Hemen daukagu. Gidatzen dagoenean, intensitatea daukagu. Eta moztuta dagoenean intensitaterik ez. Kuriositatez, egin behar dut klik hemen, kurtsorea hartu, eta ikusi moztuta dagoenean ze intensitatea daukagun. Begiratzen zuen, piko amperreko balioak, oso intensitate txikiak. Eta ondagoenean, intensitatea horrelaxe daukagu. Politaz zuk ere praktikatzeko interesgarria eta oso azkar ikusi ditzakezue gauzak. Delete this pane. Orduen diodo ikusi dugu, egin behar duguna da laboratean erabili dugun diodoaren ereduaren erabili. Ia klik egin da hemen, pick new diode, ez dugu erabili behar hau, etortzen dena, defektu etortzen dena, eta begiratzazu laborategikoa zen bat N, 48. Ordenatzen badegu horrelaxe, ere ikusi dezakegu, non zegoen, bat N, 48. Ok? Hoixe. Eta simulazioa oso antzeko izan behar da, egia esan oso gutxi aldatu behar da, baina hementxe bagabiltza diodo komertzial honen eredua erabiltzen. Bale, nik uste dute diodoi buruz nahiko ez, diodo hartzez gailua. Ikusi ditzagun orain, zener diodoak, suprimir. Haukendu behar dugu, eta jarri behar dugu orain, egin behar dugu mugatzaile bat, bera. Dena simulatu behar dugu berriz. Suprimir, dena kendu behar dugu, ikusteko zerraxa dena berriz marraztea. Orduen, mugatzailea da erresistentzia bat, hemen gainean, Ctrl R buelta mateko, eta bi zener diodo, hemen aurrez aurre, orduen ia sartu behar dute, hemetxi, diodo, eta gero aldatuko diot zener horrelaxe, eta esan behar diot eskuinarekin, new diode, eta ordenatu behar dut type, eta zenerrak egongo dira, hementxe, eta begiratzazu breakdown voltage, hartu ditzakegu begiratzazu ze balio dauden, guk hartu dezagun laborategian ditugun antzekoak ez dakit, gora noa, bajuenak zintzu ziren, hementxe zenerrak hemendik hasten dira, 4,7, 6,8koa uste dagoela laborategian, eta eredu zehatzena, diodoaren handaukagunaren zehatzena da, hauxe, hau, TFZ, hau txartu behar dut. VZ 6,8 voltio, ok. Hemen txaukau. Tan hau nahi badut kopiatu, egiten dut Ctrl Copy, aukeratu, Ctrl R buelta mateko, eta hemen ipini. V-bikoitza, kabletxoak ipini, hemen hau, beste kabletxo bat hemen daukagu gure gure mugatzailea, tensio mugatzailea. Orduan zer egin behar digu? Talurra falta zaigu. Hemen, V-bikoitza, hortxe, zer falta zaigu hemen? VI bat sartu behar digu. Sartu ezagun seno bat 6,8 voltio, 7,5 voltio baino gehiagokoa, ez dakit 12 voltiokoa, seno bat, eta ikusi ditzagun irterako tensio hau, eskuinarekin, label, VO, ok, venga, voltage edo V sakatuta, klik hemen, V bikoitza, kabletxoa, beste V hemendik onutza, adibidez, eta seno bat jarri behar dugu, eskuinarekin hemen, advance, seno, ia ze balio amplitudea, 12 voltio esan dugu, eta frekuentzia, egun, erzia adibidez. Listo, ikusteko nola mozten duen. VO fan zaigu itxoin labelnet, aztu zait, VO pintzerakoan, ok, eta klik egitea hemen. Eskuinarekin hemen, VI jarri behar diot, eskuinarekin, VI, ok, eta bentxe. Ez dakit txukunago ikusteko gero grafikak. Orduen irudikatu ezagun hau. Gorde berdut, bazpare, simulatzen badut, bueno, itxoin, start, bale. Eunezio simulatu behar ditut, 40 mA berriz, lau periodo, 40 mA. Ok, hemen ipini, eta horintxe bai, prez gaude. Simulatu. Ez diote eman baliorik, errorea eman dit. Jarri zaiogun. Hemen zener diodo hauen intensitate minimoa beharko genuke, baina nik uste dut hemen 10ka, 20ka jarrita oso ondo funtzionatzen dutela, beraz, listo. Orain bai berriz egorde, simulatu, eta egin dezagun klik bikoitza hemen, ikusteko VI, eta VOn zer gertatzen den. Begiratzazue, ebatzi egiten du, VZ, egin dezagun hemen, VZ gai diodoaren tensioa, 0,7 edo inguru, hemen 7,3 voltio inguru, hor ebakitzen du, bai hemen eta bai hemen.
Zerbait interesgarria izan behar da hemen, klasean aritu gara esaten, jode, hau gero konektatzen badugu zerbait erresistibura, simulatu ezagun hemen baditugula hemen, ez dakit, beste marka. Eta ze arazoa izan behar dugu, konektatzen badegu, onutza, zerbait erresistibura. Berriz hemen lurra, nola aldatu berzaigu orain gure simulazioa. Guk nahi dugu tarte honetan, UBI, 7,5 eta minus 7,5 artean, UBO berdin UBI, baina orain behiratzazu zer gertatu berzaigun, UBO eta UBI ez dira berdinak. Jau handiago egin behar dut, adibidez, 20 voltioko amplitudea, ikusteko mozten duela, uste du moztuko duela. Hori da, mozten du, baina beste tarte honetan UBO, UBI berdina nahi dugun tarte horretan ez dira berdinak. Hemen tensio zatitzaile bat daukagu eta orduen horregatik behar dugu hemen buffer bat, honek mantentzeko bere portaera. Vale? Oso interesgarria da LT-Space ere, zuek teorian ikusi ditugun gauza hauek ulertzen joateko. Hortxe. Diodo bat jarri behar dut. Suposatu ezagun nahi dugula moztea irteera, 7,5 eta 0 edo minus bat artean. Jarri dezagun bakarrik zen errau. Orduen, suprimir goikoa, hau, mugitzeko M, hau hartuta mugitu, move, V bikoitza, tak, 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 berriz jarri behar dugu 12 voltio, igual gehiagi dira hogei, hobeto ikusteko. Listo, gorde bazpare, beti bezala, eta orain begiratu ezagun, hemen zener bezala daukagu, moztuta agonean UBO berdin duei, eta gero hemen ondago, diodo normalak dira, zenerrak beraz tensioa negatiboa denean, hau on egon behar da 0,7 voltioko tensio horrekin, kursorra hartzen badegu, hemen, hemen kursora hartzen badegu, hemen 0,7 voltio inguru izan behar ditugu, begiratzazue. Vale, orduen hau da mugatzeko, VZ eta 0 minus bat inguruko tensio batera. Zehazkar gabiltza gauza interesgarriak ikusten ez da. Zenera ikusi dugu, ia orain, suposatu ezagun LED bat piztean nahi dugula. Venga, primer, dena zabatu behar dut, hartu behar dut LED bat, nola? US diodo bat, horrelaxe, eta LED bat bezala jarri behar dutea. Pick new diode, type LED, non daude? Zener silikon LED hemen, itxoin, zen hartu dezaket, laboratoriagaren antzekoena hause daukagu. QTLP, 6,0, VTH threshold tensioa 2 voltio ingurukoa, beraz, hause hartu behar dut. Ok. Eta, helburua izan behar da, 10, minus 10, tensio batekin piztea. Adibidez, iturri honekin. Jarri behar dut voltage bat hemen, eskape, eta konfiguratu behar dut, emateko seinale karratu hart, 10, minus 10. Hortarako erabe behar dut, puls, hemen ez dauka seinale karratuko aukera, puls, hemen konfiguratu behar diogu. Hasierako balioa, minus 10. Bukaerakoa edo ondagoenean, 10. Delay 0. Gero, igotzeko denbora, alik eta txikiena. 0 ez du onartzen, beha, piko segundo bat jarri behar diot, beste piko segundo bat erortzeko. Denbora on, 10 milisegundoko periodo hartzen badut, on 5 milisegundo. Periodo osoa 10 milisegundo izateko, beraz, beste 5 milisegundo azpian, eta zenbat periodo ikusi behar diot, lau. Bale, konfiguratu dut iturri hau, ikusi dezakegu, eta orduen helburua izan behar da, honekin diodo hau elikatzea. Konektatuko dut, zuzenean, G, hemen txe, V bikoitza, demagun, resistentzia bat ipintzen dugula hemen, mugatzeko intensitatea, ez dakit, hemen 10 voltio zati 10 miliamper, zati 500 ohmio, izan behar dira 20 miliamper, ez? 10 denean, 500 ohmioekin izan behar dugu 20 miliamper, G, hemen jarri behar dugu, ia. Orduan, hau da aukera bat, ez bat, diodori pizteko, hau 10 voltio denean, simulatu ezagun, a ber. Bai, zenbat denbora, lau periodo, ok? Hemen klik egin da, VI, 10, minus 10. Tensio hau, ia, begiratu ezagun, begira, ondagoenean, 2 voltio, eta minus 10 denean sarrera, bera ere moztuta, beraz, horrelaxe. Begiratu ezagun intensitatea, ia, ezabatu behar ditut hauek, delete, intensitatea ikusten badut, hemen klik egin da, ondagoenean, ia, 20 miliamper, bai, nahi genuena, eta hemen 0. Bale, egin dugu, gauza da, suposatu behar dugu iturri honek oso potentzia bajokoa dela, eta berak ezin dituela eman, honek behar dituen 20 miliamper horiek. Orduen, zer behar dugu hemen? Pues, gure betiko konfigurazioa, hau hautzi behar dut, hau ezabatu, zer behar dugu? Transistore bat.
move, haunkora jarri behar dut, adibidez hemen, zer behar dugu transistore bat, eta honek kontrolatu behar du transistorearen on-off egoerak, asetu behar dugu, edo moztu behar dugu, eta bateria batek eman behar dugu intensitate. Betikoa, ba. Orduan, transistore bat ekarri behar dut, eta laborategiaren antzekoena hau izango zen. Ja, komponentes, NPN, bilatu beharko dugu, NPN place, ok, hemen txegokagu, BJT transistorea, eta motatakoa Big New Transistor, hemen ordenatzen badegu, da BC itxoini, BC bost lau zazpi B. Ja, bagoaz. BC bost lau zazpi B. Hautxe da, laborategian daukagun oso antzekoena. Beta minimoa 200 ingurukoa. Vale, venga. Konektatu behar ditu gauzak hemen. Tak. Hemen erresistentzia bat behar dugu. Kontrol R, buelta emanda, ikustazu ez azkar gabiltzan gauzak egiten. 10-10eko potentzia bajuko iturria, hauek diseinatu berko ditugu orain, hau basetzeko, hau lurrera, tak, adibidez, hemen haurek mogitukut, argiago egoteko, eta hemen zer behar dugu, resistentzia bat ere goian, RC, bikoitza, konektatuta, eta hemen, adibidez, ez dakit, 20 voltioko bateria bat, edo beste iturri bat, bale? Horten, voltage beharrean hartu behar dut, simulatu behar dut, bateria bat, edo? Potentzia eman behar diguna, intensitatea, tensio iturri bat da, besterik ez. Eta honi, 20 voltio, adibidez. 20 voltio. Ok, 20 voltio, transistorea, LED, dioda, eta orain diseinatu beharko ditugu hauek, hau asatzeko hau 10 voltio denean beti bezala. Ia, hau asetuta dagoenean, hemen 0,2 voltio inguru, orduen RC, hemen 20 miliamper izateko izan behar da. 20, ken bi, ken 0,2, oza, 20 ken 0,2, egin behar dute, utzi dazue, kalkulaileago alioan egiten, 20 ken 2,2, berdin dau, zati 0,02, berdin, 880 voltio, ohmio hauekin, abasetuta dagoenean, hemen 20 miliamper inguru. Bale, orain, zer egin beharko dugu? Abasetu pila bat. Beraz, hemen, abasetuta dagoenean 20 miliamper. Behar dugun base intensitatea horrela xe asetzeko, izan berdea, ia. 0,02 edo 20 miliamper zati 200, beta minimoa berdin hau. 100 mikroamper. Beraz, hemen behar dugu 100 mikroamper gutxienez asetzeko. Beraz, hori beharrean sartu behar dugu 400 mikroamper. Bider lau egin behar dugu. 400 mikroamper. Ordu diseinatu behar dugu. Erresistentzia hau denean 10, ken 0,7 bederatzi,3 zati hau. Bederatzi,3 berdin hau, eta inbertsoa, baina. 23 kilo ohmio. 23 lau, jarri dezagun komerzial bat, 25 kilo ohmio zenbaki politago bat. Orduen erresistentzia honekin, hemen daukago asetzeko behar dugun intensitatea minimo hori, baino lau aldiz handiagoa. Gordu behar dut. Ia zer esaten digun, dena egin dugun. Simulatu ezagun, simulate, analizis, hori oso daukagu, simulatu ezagun. Venga. Ia, berriz jarri behar dut, UBI. Klik hemen eginda, bi klik eginda, bakarrik UBI. Zer gehiago? Hau jarriko dugu UBC, laborategian egin genuen, hau izan berko da, moztuta agonean. Osea, sarrera denean 10 voltio, asetuta 0,2. Eta sarrera denean, egin behar dut handiagoa. Sarrera denean -10, moztuta orduen irteran daukagun tensioa, ia 20. Bueno, ez da 20, baina, ikusten da, intensitaterik ez dago, eta 20 dago. Diodoaren intensitatea ikusi dezakegu ere bai. Ia, beste pein bat egin, below, hemen klik egin da, diodoan intensitatea irudikatzen bageu, hemen 20 miliamper eta 0 miliamper. Piztuta itzalita. Hemen koloreak ezin ditugu irudikatu, Proiektuan esaten dizuegu LED berde bat pizteko, LED gorri bat, baina ezin da hori egin. Baina hemen ikusten da. Piztuta itzalita. Perfecto. Egin dugu. Hemen zer izan behar da interesgarria ere bai hori. Bai. Ikusi dezagun base intensitatea. Base tensioa barkatu. Berriz kendu behar dut intensitatea. Delete. Hauek ere bai kendu behar ditut. Edo bi klik eginda sarreran, hemen klik eginda, hori xe irudikatzen dit bakarrik, eta orain base tensioa irudikatu behar dut. Tak. Vale. Sarrera 10 voltio denean, 0,7 voltioko BE, oza, base igorle arteko diodo horren 0,7 voltioek izan ditugu, eta -10 denean sarrera, orduen moztuta dagoenez, baseko tensioare -10. Baina hau da arriskutsua, zeren oso dopatuta dago igorlea eta honek jasan dezaken tensio negatiboa ondienak -5 voltio ingurukoak dira.
Beraz, zer egin behar dugu? Babestu. Bale, orduen babestu behar dugu hemen, diodo bat jarrita. Zer jarri behar dugu? Laborategian daukaguna, ja. D sakatuta, sortzen zai diodoa, eskape. D, kontrol R, R. Hementxe, eskape. V bikoitza, kontrol Z, hemen digonutza, V bikoitza, tak. Tak, tak, tak. Hemen utzi nezaken daukadan diodoa, baina hartu dezagun batene hau laborategikoa. Ok, orduen, honek ez dauka eraginik transistoraren funtzionamenduan. Simulatuko dugu, ja. Simulatuko dugu VI, hemen txaukagu VI, eta VC. Hemen txaukagu, leno funtzionatzen zuen bezala. Ero irudikatu zagun intensitate hau. Begiratzazue. Hogei, 0. Ados, funtzionatzen du normal. Baina hone dauka orain eragina VI eta VB. Begiratzazue. Orain, VI dagoela urdinez. Minus 10 denean, VB ez da minus 10, lehenu bezala, finkatzen da minus 0 zazpira. Bale, hemen ulertu dezakezue batzuk daukazuen zalantzak honi buruz. Beraz, hau ere egin dugu, segundotan ez ba, piztu dugu, zer gehiago inbarko dugu, ja. Goazen orain operazionalarekin. Bai, nik uste dute, seinale triangeluarra ere ikusi izakegu sartzen, ez. Operazionala, aritu gaitezen operazionalarekin. Venga, zabatu behar dut hau, suprimir, dena fuera, ikusteko ze azkar egin ditzakegun gauzak. Operazionala. Erabili behar dugun operazionala, laborategien TL08 bat antza gehiena duen eredua hemen, LT Spacen hauxe da. Sartu komponentetan eta bilatu LT bat 0 bost bost, hauxe erabili behar dugu, bai, hemen, eta bai proiektuan. Bale? Hemen txaukagu, gure operazionala, ikustazue. Bi sarrera inbertsorea eta ez inbertsorea, irteera eta elikadura. Orden, elikatzeko, erosuena izan behar da hemen, bateria batzu jartzea eta kable pila bat ez ezkartzeagatik onutza, erabili behar dugu nodoen izen berdina, eta horrek LT Spacek ulertzen du konexio berdina daukagula. Begira, hauxe izan behar dugu hemen, bi bateria. Jarri behar ditut, bi bateria, edota bateria antzeko beste iturri bat, hauxe, daukazue, proiektuan, holaxe bat, beste bat hemen, lurra jarri behar dugu erdian 15-15 izateko, gero label jartzeko kabletxo hauek, lurra erdian, G sakatuta, kabletxoa, eta orain, hemen, 15 baldin badaukago, 15 volti, ok, eta hemen beste 15, baditugu hemen, 15 da minus 15 puntuiek hartzeko eta elikatzeko gure jarri behar label bat hemen, VCC larritan, adibidez, eta orain izen berdina erabilita, konexioak egin behar ditut, haure minus VCC, ok, hemen klik egin da, listo, orain begira, hemen kable txiki bat jartzen badut, eskape, V bikoitza, hemen beste kable txiki bat, eta honi label bat jartzen badiot eskuinarekin, izen berdinarekin, hemen ja 15 volti ditugu, eskape, eta hemen azpian eskuinarekin label jartzen badut minus VCC, larriak, tak, hemen minus 15 dago, badaukagu gure operazionala elikatuta. Ordu zer egin dezakegu? Ja, amplifikatu dezagun seinalitxo bat. Amplifikatu dezagun, adibidez, 2 voltioko amplitudeko seinale seno bat. Horixe jarri behar dut hemen, eta zer egin behar dugu? Adibidez, irabazpena minus 2. Amplifikadore inbertsorea erabili behar dut. Horixe, nola zan? Bai, hemen jarrita, inbertsorea nola da? Inbertsorea da, hemen jarrita, bai? Hemen lurrara, venga, guazen, eskape, orduen, sarrerako seinalea izan behar da. 2 voltioko seno bat, adibidez, amplitudea 2 voltio, frekuentzia egun, mantendu ezagun, ok, hortxe daukau. G hemen ere bai, gogoratzazuen nola den konfigurazio hau, kabletxoak, taka, hemen diko nutza, hemen erresistenzia bat, kontrol R. Orain ikusiko dugu ze balioak izan behar dituzten, V bikoitza konexioak egiteko, eta mentxe daukagu amplifikadore inbertsorea, ia. Jarri ditzagun, hasteko, listo, berrelikadura daukagu. Hemen VO jarri ezaigun, irteeran. Labelnet VO. Ok, honi VI jarriko dio. Epa, VO, hemen VI adibidez, eskape labelnet VI. Ok, hemen. Vale. Egin dezagun minus bat irabazpena, eman dezaiogun buelta sarrera honi. Zer egin beharko ditugu erresistentzia hauekin? Bloke honen erantzuna edo irabazpena zan minus R2 zati R bat. Biak berdinak baldin badira,
eskuinarekin marko, 40K adibidez, gogoratzazue intensitatearen muga, honek miliamper batzuk emateko bakarrik, orain txeu dago konfiguratuta hemen honen inbertsua emateko. Ja, simulatu ezagun. Falta zait esatea 40 miliamper nahi dudala simulatzea. Hemen txe, gorde behar dut, eta simulatu, ja. Ia, VI, doble klik, badaukagu sarrera. Irudikatu ezagun, VO, begira, seinale berdina, baina inbertsoan, elegante ez, hemen nahi badizu irudikatu intensitateak eta behar, gauzak ulertzeko, hemen ikusi dezagun hemengo tensioa. Ia, klikein behar dut hemen, begiratzazue, 0 ez da 000, zoom egiten badegu, horre, badago zerbait, baina bai, nahiko 0 virtuala, ez ba? Haukendu behar dut, zeren hau ja badago, amplifikatzen. Zer gertatzen da orain honi irabazpena jartzen baldin badiogu 10. Orduan 2 voltio hauek gehienez, honen 2 voltioko amplitudea, hemen 20 izan beharko genuke. Ja, jarri ezagun irabazpen hau 10. Eta orduan 10 izateko, hau izan beharko da, bai, lareun jarri dut, ja, funtzionatuko ez. Bai, 10eko irabazpena. Simulatu ezagun orain. Zer ari da gertatzen? Hau denean 2 voltio, hemen izan beharko genituzke, -20, baina operazionala asetu egiten da elikadura tensiora, 15 voltio baino gutxi xagora. Jarri behar ditut hemen ere bai, hau, eta hau. Klik eta klik. Begiratzazu ikusteko, non gabiltzan gure tartea da 15, -15. Eta operazionalarek ere ezin da hilagatu 15era. Hau izango zen, asetasun tensioa. 14 voltio tarteko horre tensio bat da. Ia begiratu ezagun kasu honetan. Honek adibidez, irterako tensio masimoa da 13,2 voltio. Transistore, operazional honetan. Bueno, vale, egin ezagun zerbait, beste zerbait. Ja, suposatu ezagun nahi degula, detektatu tensioa, irterako tensioa 10 voltiotik pasatzen denean, behar dugula detektatzea. Orduan, egin dezagun konparadore bat, eta erabili dezagun operazionala konparadore bezala. Hau, mantendu behar du dagoen bezala, honek jarraituko zuen bere bidea, beste zurkitu batzutara, baina orain nik behar du jakitea VO 10etik pasatzen denean, eta irtera bat jarri beharko zait, batera, zerora, digitalera. Orduan erabili behar dut beste oitako bat, konparadore bezala, control copy, horrela esartzen badut, bera atortzen da, elikatuta eta guzti, oso ondo. Baina orain bere elikadurarik ez dut behar, nahi dut konparatzea 10 eta altuago denean, orduan jarri behar dut hemen 10 voltio, eta VO hemen sartzen badut, altuago denean, VCC altua. Vale. Venga, erreferentzia bat. Hemen voltage bezala jarri behar dut, gutako proiektuan hemen hau tensio zatitzaile bat lortu beharko genuke VCC-rekin. Beraz, azkarri bateko, konparatu behar dut hau, G hemen, V bikoitza, ia, eta V bikoitza akarri behar dut, horrelaxe, eta horrelaxe. Tak, V bikoitza hemen badaukagu. Listo, puntu honetan badaukagu. VO 10etik pasatzen denean, hau altua izango da. Venga, hau berriz simulatu behar dut. Hemen gauzak berdina jarraitzen dute. Jarri behar dut hau, ikusteko erreferentzia hori, eta ikusi dezagun orain operazionala, konparadore bezala irteera. Hemen, altuago denean, hau baino, irteera izango zen asetasunarena. Ia egin dezagun klik hemen irteeran, tak. Eta begiratzen hoixe da, altuago denean, tak, asetzen da. Gutako infinito positibo. Eta bajoago denean, konparadore horren sarrerak direla hau eta hau, ikustazu badaukago informazio digitala, esanez, sarrerako tensio bat, maila batetik pasatzen denean, edo ez, konparadore bezala. Vale. Eta hemen jarraitu dezakegu gauzak egiten, ere bai izan dezakegu, -10ekin konparatuta. Venga, konparatu dezagun, VO ere bai, -10etik pasatzen denean, beste ez irtera digitala bat. Orduen, kopiar, pegar, eta nahi dugu jakitea -10 voltage bat sartu behar dut. -10ekoa, -10, ok, G, hemen, V bikoitza, tak, eta hori nahi dut, VO denean hori baino bajuagoa, hau, altuago izatea. Orduen, kasu honetan konektatu behar dut, hau, onutza, oza, nahi dut, errorea daukagunean, hemen maila altua izatea, vale? Horrela, logika berdina izateko. Errore bat daukagunean maila altua, hemen errore bat daukagunean maila altua. Eske konparazioak ezberdinak baldin badira, beste logika bat izan behar dut. Ia, zertatu dudan. Venga. Gorde, bazpare, simulatu.
orain jarri behar dut azpiko maila, -10 ikusteko, eta orain, dala hau, VI, dagoenean tarte honetan nahi dut, hau, irterako maila altu bat ematea, esan ez, errore bat daukagu, ja. Ondo konfiguratu duan, edo ez. Hemetxe dukazu, begiratzazue. Maila altu honek, VSAT honek, esan nahi du konparadorre horrein irteran, esan nahi du VO -10tik azpira dagola. Beste honek esan nahi du VO-tik gora dagola. Baukagu ben informazio digitala. Hau erabili dezakegu gero, digitalki, esateko seinale bakar bat lortu dezakegula, dezakegu dagola altuan bi hauek betetzen direnean, hor bat egin dezakegu. Edo bata eta besteak betetzen direnean, hand bat egin dezakegu, hori ere klasean ikusiko dugu. Eta hor duen ikustiot, hau izan behar dela klasean ikusi behar duguna. Bale, hau bideo bezala utziko zaituztet konsultatzeko.